Josu Itxausteren historialari zena, historialarien ikuspegitik aztertuko dut beraz, bere obraren zati bat. Eta nire galdera, aztertzerakoan, onelako autore bat, zein izan da bere ekarpena, eta akademiaren ikuspuntutik nire konbentua esango nuke, edo nire esparrua unibertsitatea, bertan 42 urte lanean egon ostean, nire esperientziatik zer gelditzen den, edo zer geldituko ote dan beren ikerketa begitik. Beraz, informatiboa izango da nire ekimena, baina baita ere interpretatiboa. Ezagutza guztiak interpretazio bat eramaten dute, bere baitan, baina, eta ni hortan ausartuko naiz, da, espero dut, bukaeran, zuek ere horan, bakoitzak zegoen esperientzia izango zuen, nahi zuen interpretazioa. Denboratik pasatzen honaz, 25 minuturako kalkulatu dut, hori da, eskerrik asko. Ia, guazen bat. Bueno, zeran interpretatu, nola interpretatu Josemaren kontuak eta nik batez bere testuak irakurtzen egon naiz eta balio izan dit berriro bere obra erraldoia irakurtzera. Behartu nahu. Eta berak 2010an honela erantzuten zuen. Zer izan da zure ekarpena, subjetiboki berak honela esaten du, usairen asmazioari, Euskararen historia sozialaren garrantziaren predikuari eta Euskal Herriko historia erlijiosoen egindako lanari. Gero behar dino bat dena dela, oso pala, baina premiazkoa. Da, belaunaldi gaztentzako malako ekimena. Ez da hori. Orduan, badago esaera, klasiko bat, berazken batean latina, teologia eta horren ikasketa klasikotan zen, eta berba volant eskrita manet, hau da, hitzak egan egiten dute, eta idatzia hor irauten du. Gaur egunean, berba volant hori, ez da holan gertatzen da, eta berba indar gehiago dauko hitzeskoak, idatzizkoa baino, zalantza barik. Memoria personal bat, moduan baita ere erakutsi behar dut, zein zen da ezaguna zait oso gazterik Joseba Itxausteren izena. Eta lehendabizi Euskara ikasten hasi nintzenean, eta Euskara ikasten zari dut alfabetatzen, Euskalduna nintzen nire Euskal Aditza, Gipuzko Bizkaiara hori zen nire erreferentzi nagusia. Eta beti danek Joseba Itxausti izen moduan aipatua. Bizkaitar batentzako lehendabizi Gipuzkera oso urruna da, eta Bizkaia ikasi behar genuen, eta Mikel Zarate irakasle nuela, liburu hau agindu zigun erostea eta ikastea. Eta beti danik nire erreferentziazko liburu nagusia Euskal Aditza izan da. Euskal Kultur Mintegian geundela, baita be, jakin, jakinen produkzioa ezaguna egin zitzaigun, eta Udako Euskal Unibertsitatean alkarrekin historia zailean egon ginen. Suerte izan nuen, beran Maipuru zela, resurrete maireko ikerketak euskaraz ueuren ekimen bat izan zen eta Kaja da Osmoaldi Balde Bilbaoko egiten zuen eta bertan Maipuru zela. Nire lizenziaturako ikerketan alako saria eman zion, euskaraz eginda zegoen bigarren graduko lana izan zen historiaren arloan, Deustuko Unibertsitatean, esan izen erraza hori defendatu alizatea, lehendabizikoa Patxi Ezkeagak egin zuen, eta niretzako aurrekari da bera aipatuaz lortu nuen bigarren tesina bat euskaraz egitea. Batik bat, Ramone, ueutik hartun da
Euskal Herria enziklopedia horretan, Euskal Herriko historia ekonomikoa egin duzitan egitea, eta gero, jakin aldizkarian, eta azkenik, nire hau beste proiektu baten zuzendari nintzela, historia Euskal Herria izenekoan, neuka orduan agindurian, behar gorra bestea, eskatzen zuenean, esan nion, Euskal Herriko historia religiosoa sartu behar dut, azkeneko tomoan. Eskoa da, idatzi zuen el claustro vasco. Berez, el claustro vasco, historia Euskal Herria ontarako izan zen, gero bera bere kauz, baita ere publikatu zuen. Beraz, harremana, izan dugu, urruneko harreman intelektuala, personala ere bai, zira batean, lauriko markadan, gerora, beti harremana intelektualki izan da. Hortik abiatuta, orduan, interpretazio moduan. Kontakizuna eta historiak, kontakizunak beharrezkoa dira bizitza honetan, eta danok geure kontakizunetik abiatzen gara. Historialariok eta historiarekin gero kontakizun hori moldatuz goaz gure bizitzan zehar, esperientzien arabera eta ikasiaz. Hor dago berizketa hau nahi dut egitea, kontakizunak iraupen guruzean eranten duelako historia, zientzia historikoak diren einean, unean aldatzen doaz eta egokitzen goaz informazioan eta interpretazioan arabera. Testu inguru honetan, sartu behar dugu zer interpretatu, nola interpretatu Josebaren ekarpena historiografian aldetik. Euskal historiografia azken mendean, 1918-tik, 2024-ko hortan kokatzen behar dugu, zer egiten 1918, Euskal Ikaskuntzeko kongresu egiten dalako, eta Euskal historiografia estatus akademiko bat hartzen doa. Eta hor, ekarpen nagusian nire ustez, baina horretzen duten nire ustea bintzat, Euskara eta Euskal hiztunentzat, eta Euskara barik nahi dut Euskal hiztunak azpimarratzea. Historia lan moduan Euskal hiztunetan azpimarra egin behar delako hor kontakizun berritzailea sortu, elaboratu eta asmatzen duelako Josebak. Eta iraren baterako etorkizun bat egiten duelako. Uste hori dela bere kezka jakinetik 1949 hasi eta eriotzeraino. Hor kokatzen dut, eta gero badago hirugarren ponentzia bat ondo aukeretua, hortan sakonago egiteko. Baina, nik neuk historiografia ikusten dutik hor uste dut akademian eta Euskal Herriko historiografian hor dagoela beren ekarpen nagusia. Bigarren bat, gero badago erlijioaren eta erakunde religiosen historian, hori bai, originaletik doa, eta segurarrak historian barrena, liburu guztien artetik gehen interesatzen zaidana, eta irakurri dudana da segurarrak historian barrena. Baina, ebaluazio honetan, iragana bapesetik ez etorren Joseba, eta bai uste dut, importantea dela, ikustea nondik datorren kontakizun hau, eta zerretik iruditzen zait, 1980an, berak sintesiz bat egiten duenean, ekarpen bat egiten duela historiografiak. Manuel Arramendik kezka bat izan zuen, 18. mendea ziren, eta berak idatzi zuen, de la antigüedad y universalidad del vascuence en España, de sus perfecciones y ventajas sobre otras muchas lenguas. Eta Salamanca 1728an, beraz, unibertsitateko giroan idatzi zuen. Hor berak ondo bereizten ditu nazio kultuak eta nazio barbaroak. Nazio kultuak dira hizkuntza bat dutenak. Nazio barbaroak izango dira hizkerak baino ez dutela. Hori, garai hartako akademian da unibertsitatean horrela araututa zegoelako. Eta beren erronka izan zen, ia sortzen dugun euskal gramatika bat, eta horrela, hurrengo urtean argitaratzen du euskal gramatika bat, ezin egina, imposible vencido. Eta gero, 1745an, hiztegi bat. Beraz, berak sortzen du jadanik, euskara ezin izango da aurrerantzean, hizkuntza
hizkera barbaroa, hizkera barik hizkuntza bihurtu dudalako bi obra hauekin. Eta gerora, Larramendiaren ostean, badago asko, historia guztia, bai azpimarratzera, frantziskotar bat, frantziskotarren eta beren obran ez dudalako ikusi, azpimarra Pablo Pedro Azerroa. Pedro, beste naia, berra famatu hau esan, Pablo Pedro Bilbon zegoen, San Franciscoko konbentuan, eta berak idazten du historia bat, Euskal Herria buruzko kontakizun bat, antxinak euskaldunen albantzata. Eta hor, euskal zaletasuna euskeraz, bai predikoen bidez, predikaria handia izan zen, Mateo Zabalarekin batera, 19. mendean, bera izortzen dute kontakizun luze bat, interpretazio luze bat, 20. mendean iraungo duena. Eta frantziskotarren artean, etengabekoa izan zena. Beste arlo batetik, eta iparraldetik, Antona Badi izango dugu, Euskal Herria dizkariak gero, Manterola, Azkue, Euskaltzale, adizkariarekin, eta Azkuak ere bai, gramatika eta hiztegia sortzen du. Euskarari, 20. mendean, halako, hizkuntza eredu eta hizkuntza bihurtzeko kontu izateko. Iparraldean euskalduna sortuko da, eta euskaltzaletasun politikoan jelkideak Euskadi egunkarian egunero, lehenengo orrialdean euskarazko artikulu bat. Beraz, ikusgarritasuna lortzen du komunikabideetan. Eztabaida hori, ostean, euskaltzalen artean sortuko da, zein zengo da, azkenean, eredua, hizkuntza bihurtzeko eredua. Gaur lehia egongo da, Bilbotarren eusko deia, eta gero Donostian argia sortzen den artean. Euskal hizkuntza komuna edo hiru hizkerak, hizkuntza komuna sortzea. Eztabaida hori 1920koa. Izango dugu Kirikinu, Bilbon, eta Bittor Garitonendia Donostiko argia. Argiakoak Gipuzkera osoa. Aintzat euki, Bittor Garitonendia hauren bizkaitarra zela, hizkeraz, bizkaieraz, baina Gipuzkera osotuaren aldekoa. Hori, markatu, argia. Eta hemen 1920an, hemen badagoia euskera batu bat, euskera batua, 1978koa, komunikabideak sortzen dute euskera batua, da iparraldean bat dago, eskualduna kasetan, eta hegoaldean argiak, euskera batu moduan, euskera osotua, antolatu da zegoen, Kirikinok onartu ezarren, edo Bilboko euskaltzaleek ez onartuaren eredu hau erabat. Egunkari bat, 1929an, Lizardiren proiektuan sortu dute, numero 0 edo 0 zenbakia argia izateko, eta egunkaria gero euskera batua, bi euskera batuak, ereduak egunak juntatzen dira, egunkaria. Bizkaierako, Bizkaietar hemen ziren kazetariak ere justu mugakoa dira. Ondarru, Markina eta Lekeitio eta inguru hortekoak, beraz, Bizkaia da Gipuzkoaren artekoa. Guzti hau puskatu egiten da, apurtu egiten da. Eta guzti honek etena sortzen du, eta 1956an, 1975an jakin, nera, heltzen da nirean, Josebak guzti honen memoria hartzen du. Eusko gogoaren ideia edo proposamena jasotzen du, eta hemen beren kezka nagusia, beren esperientzia, 1989koa, jakinanekoa, hor kezka historia euskera batuko eta euskera bateko proposamena izango da kezka nagusi. Hor, esperientzia horren markatuko du aurrerantzean, historia ikasten du, historia ikasteak Barcelonara jotean, beraz, urruntasun bat hartzen du Euskal Herriko egunerokotasunetik, Kataluniako esperientzia garrantzitsu izango da, itzuleran Katalunian izandako, ikusitako da ikasitako esperientziatatik jakinen hasiko da martxan ipintzen. Hau esatu baterako, Jose Luis Lizundiaren bidez, 1975an, eta Euskararen liburu zulian, 1917an, hor, hasten da lehenengo tekstua,
hizkuntzaren eta euskal hiztunen historia baterako interpretazio bat egiten, eta hor euskararen liburu zurian, Iñaki Larrañaga ziateko zuzendu zuena, 1977an, hor badutugu, lehen da bizikoz jakin taldeak parte hartzen du zuzenean, alderdi linguistikoa, kultu dimizinamen Paulo duguna, eta gero implikazio politikoa, Joseba Entxeustik idatziko duena. Liburu berean, badago, Koldo Mitxelenaren Euskararen bide luze bezain malkarrak. Esan duke, beste interpretazio bat gehiago linguistikoa, eta Josebarena gehiago izango da historialari baten ikuspuntu politikoagoa erakunden aldekoa. Beste horren beste errepikatzen du Euskal idazlean gaur, eta gerora zeriko du talde euskaltzalen garapen historikoaz. Beaz, 16. 20. mendera. Hor, diskurso bat badakogu, hau da, liburako euskara, Euskal idazlean gaur, eta Euskal hitz eta Euskaldun hizkuntza liburuan hemen finkatuta eta ekarpen moduan liburu gainera 5 hizkuntzetara itzulita dagoen liburu bat hemen badauko gogoia diskurso bat, interpretazio bat eta euskararen ibilbideari buruzkoa. Nire ustez, ikuspuntu historiografikotik hemen dago ekarpen nagusia eta geldituko dana, eta filologiako fakultatetan agian dana horren beste irakasten, baina historiakoetan beharrezkoa eta preminazko erreferentziako liburua hauxe da. Historiaren barruan, eta bazeina gero enoa sartzera ja, historia sozialen proiektuan da barruan, enekaleke hortan sakonduko duelako, eta atzera eginez historialari moduan zeak gehiago ditu, eta nola kokatu behar dugu beren obra, non zer utzune betetzen duen. Euskal historiografia, Euskal Herri buruzko historia nagusiak, onio 1928an Bonifazio Etxegareik Baskonia izeneko espazakalperako hor egiten du sintesis bat, eta gero 1923an Teodoro Lefebrek La Mode de Vida, Pinea Atlantiko Oriental izeneko liburuan hor beste historia badukagu. Oso interesantea da Teodoro Lefebreren historia, tamalez naziak hil egin zuten, baina Teodoro Lefebvre litzateke Pierre Vilar Kataluniako historiara izan zena. Anales eskola aurrekoa izan zen, eta Teodoro Lefebrek ez zuen hizkuntzan eta euskal berezitasunean eta horrelakoetan sinisten bakarrik ez pentsatzen. Baina material batean, zibilizazio materiala aztertzen du. Referentzia bat ere ez dago hizkuntzari, bere obra mardur eta izugarrean. Handa guztizue, zalantza barik, beren liburua irakurri beharrekoa eta referentzi izugarrea. Influentzia gutxi izan du historiografia, ez ezaguna da. 1900 da, guk ere unibertsitatetik kanpo ikasi aurkitu genuen iparraldean, eta guretzako deskubrimendu handi bat izan zen. 1900 da, 80an historia Euskal Herria izenekoa ikerren argitaratu genduenean. Zer gertatzen dago eta mazeian? Euskal Herriko historia lantzen dela leku askotan. Baionan, Buenos Airesen, Donostian eta Iruñan. Baina historia lantzeko moduak eta formak oso desberdinak dira. Salbuespen moduan eta akademiatik kanpo eta sare guztietatik kanpo, Julio Caro Barojak idazten du Los Vascos izenekoa. Haunean enciklopedia 70. urtean hasten da. Eta gero, literatura klandestino batetan Euskal Herriko historia bat asmatzen da. Baita ere, helburu politiko batzukin, estrategia iraultzaile bateri edo besteri eusteko, da hor, aintzat hartu berrira, bai beltzak, bai gero madarialak, eta saioak taldea zunen direnean gitaritzarean. Hiru kontakizun guzti hauek dira historiaren azterketak kontakizunak iraultza baterako pentsatuz. Paraleloki, eta testu inguru honetatik kanpo, baita ere isilpean edo esan isilpean, erdizilpean,
Aiestararen obrak, eta Euskal Kultur taldean, Donostian, Federico Zabala Aiestaran inbitatuko ditu, eta hor 1970ean badago Euskal Herriko historia bat, sintesis bat. 1970ko nobedade moduan, oso instituzionala, sintesis moduan, eta erreferentzi izan zena, jakinek euskarara itzuliko du Zabalaren liburua. Beraz, hori da 1970koa, eta hori tekstu inguru horretan, orduan karrera amaituta Josebak, ikerketa bateri edo karrera akademikoari ekin beharrean, modu paraleloan, saiatuko da unibertsitatearekin lotura eginez, baina enpresek bere kabuz sortzen da testu inguru horretan UCI sortzen du. UCIren ekarpena historia zail bat zeukan, hiztegia historiakoa esan argitaratu azkenean, horrengo dira artxiboetan, eta testu liburu bat batxilergorako historiako batxilergorako sortu zuen, baina horrek ere ez zuen horrenbesteko zabalpenik edo ekarpenik izan. Zein izango du bere urrengo proiektu nagusia, eta bere historiari zena nabarmen dago. Euskal Herria, historia eta gizartea. Hori entziklopedia izango da, gero historia religiosoa eta segurako historia. Segurako historian, zanatza horiek nire ustez, segurarrak izeneko liburua da baliotsuena. Hau da, Euskal Herria historia eta gizartea, eta hemen, ikusten duzuen, baina interesantena da Euskal Herriari buruz bere sarrerak eta berak egiten duen interpretazioa akademikoki den entziklopedia moduan, Euskal Herria hori zelan nola interpretatu. Eta interesantea da, berak referentzi moduan entziklopedia katalana izango du beti buruan, eta edo zuzenean. Eta entziklopedia katalana horietatik abiartuz edo, berak pentsatu egiten du Euskal Herria, herri baten espazio denborak, sormenaren barrutiak eta krisialdiak. Hori lehenengo tomoa, bigarren tomoa, proiektua. Entrevista baten esan zuen, hori izugarrizko lan egin da, interesko artikulu ugari daude, sintesis oso ona, unibertsitateko orduan sartu berriak ginenok lanean jarri ginen, hausarri handiez baitere kapituluak idatzi genituen, baina ekarpen handiko entziklopedia hori da. Eta asko erabilia. Entrevista batetan berak dausan ez dalako zabaldu. Hortan ez da jakiten sekula zenbat zabaltzen diren liburuak edo zenbatean erabiltzen ez direz. Nik ere uste nuen ezela erabiltzen hau. Eta irakasle berriak 80ko hamarkadan klasek prestatzeko entziklopedia hauek erabiltzen ziren. Orain Euskal Herriko Unibertsitateko bibliotekara bali mazoazte, badauz 5 ale honerakoak txikituta, asko erabiliak. Beraz, erabili izan da, erreferentzia izan da. Egia da, argitalpena, oso argitalpen txarra dela, letra txikia eta ilustrazio gutxiekin, baina 1985 lankide aurrezkiera bultzatuta, beraz, ekimen pribatu bat izan zen, erreferentziako entziklopedia da. Ez dakite orain digitalizatuta ete dagoen. Osoa, ez bakarri daukazu digitalizatuta bere esatia. Nik gomendio moduan guztia digitalizatu behar zua. Hartuta duzua, edaki. Eskerrik asko. Ni neure artikulua, Euskal Herriko Historia Ekonomikoa, zera digitalizatu dauka. Egia da, irakurri ditut beren transkripzioak, baina baita ere entzun, da jakina zorionak entzuten direlako, entzuteko zegara. Deskubritu dudana da, grabazioan daudenak danak ez daudela gero idatzian transkribituta. Entzun egin behar zailo, Josebari, elkarrizketo horietan, eta sorpresak hartu ditu. Betere sorpresa ondino gogoratzen dela, egia esan, pelmada handia amazidan da, alegin egin nuen, berak ere zuzenketak agindu zizkidan, gogoratzen zela bain dira nire
artikulu historia ekonomikoarena, ikasketa horietan, hartzen da, Jose Azurmendien ekarpenarekin batera parekatuz. Nik historia ekonomikoa gero, hamarretik aurrera ez dut landu, baina bai, une horretan bai nengoa. Beraz, denbora mugatuko izun, zeia da? Bai, errekin. Hau bai, azpimarra nahi duen, liburu hau ondo digitalizatuta eta eskura jarri beharrezko kontua. Bano, aurrera. Hemen laburtzen dut, konsulta liburu bat bihurtu da, ikerketa. Eta gero, ikerketarako lantaldeak sortzearen ikuspegia zeukan Josebak eta Goiaz martu nahi dut. Pentsatzen dugu zerritan sorrera eta ikerketak persona batek sortzen duela. Eta hor ikuspegi pizkate romantiko dago. Ikerketa eta ikerketan aurrera, zintzen aurrera egiten dira lantaldeak sortu ala. Lantaldea horiek ez da aurrera egiterik. Gehioan dira, literaturan ere, horrein ikusten azkenengoia joera da, 3-4 idazle batzen dira, literatura kreazioa lantaldean sortzeko. Euskal Herriko Unibertsitatean hori aspalditik obligazioa dago lantaldeetan sartzea. Josebak hori oso ondo sartu da zeukan. Liburu horretan beste ekarpen handi bat dago, Pierre Vilarregi egindako elkarrizketa. Elkarrizketa jakingarri. Pentsatzen man komentatzea, baina non komentatzen. Labur bilduz. Beste historiak lanak, beste arloan, bai dago ekarpen bat. Euskal Herriko, historia erlijiosoan. Berak gero editatuko du 2004an, tomo potolo handi bat, eta Euskal Herriko historia erlijiosoari. Goinik Aztanbideren sarrera izugarria, eta barroetaldekoa da, kapitulu da. Baina Josebak ere hor frantziskotarren historia egiten du, eta 2004an argitaratutako, 2002an izan zen kongresu arrantzazun, hor eleiztar guztiak bazten dira, orden guztietakoak ez ditut religioso delako guztiak, eta ikuspegi nahiko instituzionala daukagu. Ez ordea ikuspegi esango duke interpretatibo bat orden horien barruan egondan ikuspegia Euskal Herriari buruz. Bai da lehenengo puntua, el claustro vasco beste horren beste, eta lehen aipatu da ikastolan ahozko historia egin gabe gelditu dena, da historia Euskal Herriaren barruan el claustro vasco argitaratu zuen kapituloaren ikusketan, eta bukatzeko Segurraren historia, bizitzak eta aurpegiak. Liburu hau, nik ez nuen ezagutzen, irakurri behar izan dut, eta zein da liburu honetan ingauzaren garrantzituena. Historia egiteko beste manera bat dela, beste era bat, beste forma bat. Historia modu abstraktuan egin daiteke, eta sarritan, batxilerruan eta era abstraktu horretan irakasten dira fenomenoak. Hemen barriz egiten den historia, Segurraren lehenengo tomoa horrela da, oso abstraktua, konzeptu dut eta 19. mendean geldi egiten da, 20. mendekoan beldur da idaztera, esatu baterako, gerra zibilean hemen zer gertatu zen. Oso interesan daukan, honelako herri bateko historian egin nuen baita ere, Bustriko kasuan, eta nahi nuen ikusi Segurako kasua zein zen, eta zelan fusilatu zeuden, hemen libratu zirela, eta oso modu mehean edo joanean. Baina, oro har, interesantea da, ze pertsonetatik abiatuz, hortik egiten du Segurraren historia. Orduan, erresultatua erabat diferentea da. Lehenengoa oso astuna, ikuspegi abstraktu batetik, bigarrenetan bizi-bizia. Zer horrek hartzen dira, benetako bizitzak. Eta azkenean, zeintez bat, hemen barruan, bizitza guztien horren barruan, badago bat, zera, gero beste leko batetan berak argitaratu zuena, zango nago, Luis Astigarraga Ugarte politikari eta pedagogo euskaltzalea. Astigarragaren ibilbidea hau, bai.
hemen ikusten dabe bai, zein zan Segurarren 16. mendez geroztik, eta 15. mendez geroztik Segurren helburua nagusia, batipat kortera jotea. Eta hemen, buelta batea eman dut herritik, eta palazio guzti horiek ez da posible hemen inguruko ondasunetatik atera izatea. Ondasunak beste leku batetan sortzen dira. Ibilbide horretan, konstante bat dago Segurar eliteak beti dago kortean. Hau da, Espainiako kortean, Gaztelako kortean dira hasi, eta gero, Espainiako kortean. Lotura hori gabe, ez da esplikatzen hemengo eraikuntza. Baina hemen ematen ditu, datu guztiak oso ondo. Tokian tokiko mikrohistoriatik beraz, eta honekin amaitzen dut, sortzen du, edo sortzeko gaitasuna hartzen dugu guk frogak eta baita ere geure sintesiak aurkitzeko. Hor ikusten dugu baita ere, zelako anistasuna, zelako pluralidadea, zelako antolakuntza dagoen herri txiki honetan, eta bizimodu eta bizitza portaera ugari ikantzen direla. Ikuspegi orokorra lortzeko beharrezkoa daukagu. Izugarrizko densidade historiko fuertea dago. 2000 biztanlera iristen ez den herri batetan, hori historia guztia bilduta egotea, densidade ikuspuntua azterketa batetik itzerezkoa da, Segurarren aberastasunan da hemen, liburu horretan ikusten dira. Eta azken 100 urtetako, eta batipat, azken 100 urteko historia Segurarrena egin gabe dago. Oinarri ematen du Josebak, berak nik uste dut buruan bazaukala informazio ugari, baina ez da ausartzen egiten azken handikoa, eta hori ahozko historiaren bidez egin beharreko historia eta bizipenak eta bizipen eragustitakoak premiazkoa da. Amaitzeko zeintzu dira bere balioak. Azken batean ikerlari batek balio batzuk ditu. Eta aurkitu dut, testu batetan ondo erretratatzen duela, berak bere testuan, honekin amaitzen dut. Lana, irabaz asmoz baino zorketa eta zerbitzu grinez bizitzea, lankide eta lantaldeekiko ulerpen, egonarri eta balioespen leial eta praktikoak gizarteko leian salduntasun, duintasun ez galtzea, unean uneko arrakasta urrengo zerbitzu hobe edo berri baten esanetara makurraraztea. Kultura nazional ahul baten esan beharrean eskakizunetara jartzea, balioekin batera lantaldea. Joseba Jakari buruzko artikulu bat zan, 1996an idatzi zuena, honela retratatzen du Joseba Jaka kultura eragilea bere eriotzean, hemen argi eta garbi erretratua berea da, Joseba Justirena ere bai. Eskerrik asko.